Haupa laguntxo! Borroka hori askogatik galdu duzula entzun dut. Baina badakizu esaera, Vegeta. Zalditik erortzen zarenean, altxatu berriro, eta jan zaldi hori. Zato zaldi hori jatera, Vegeta. Baina ziti montre diok! Egia esan, Gohan, hau dena hobetzen duen ukitu perfektua da, zu existentziatik ezabatzeaz gain, neuen nagoenez hartzearen evoluzioak atxak izorratua, betiko biziko naizela, izarrak bisitatzeko aske. Baina hobi batekin hasi beharko dut, zer baduz garagardoa egitea. Honela hilko naiz, beso bat faltan eta androide batek akabatua. Zergatik daukat deja vu sentipena. Gohan, nahikoa duk! Nire aitak helikek hauan hartuko eta ikera obeduk ez egitea! Satan txiki jauna. Gokuri justizia egin nahi diok, ba ez utzi kabroi horri ibeldurtzen! Zuzen dago, ume, zuk esan bezala da. Ez duzu eragoztezinari beldur izan beharrik. Bai, zuzen zaude. Kame! Beso batekin? Liuragarria! Nire aurkako azken eraso bat! Aurre egite epiko bat! Egin zure aitak ezin zuena! Toberarekin bidaliko zaitut! Hartu gorpuak eta muri! Aurrera bukizua! Eskerrak izpi horiek ez dira lertzen elkar jotzean. Esaidazu beso hori nekatzen hasten denean ume, orduan saiatzen hasiko naiz. Gertatu alden txarrena da, zure hil eta indartsuagoa bihurtzea. Neure primera detorri zait! Gehiagi eskatzea da zu isildu eta borroka egitea! Barkatu zer diozu ume, ez dut entzuten. Probatu keinu hizkuntza. Beso bat daukan norbaitek keinu hizkuntza erabiltzen badu hori izkera trabada edo azentua. Demontre! Nire hankak amore ematear daude. Ez dut besoa sentitzen, eta inon ere ez da isiltzen! Barkatu, gero itzuliko naiz. Heita? Hau paseme, barkatu hainbeste eman izana. Gemma erregearen lerroan luzea izan da. Konturatu gabe infernuan bokatu dudala pentsatu dut. Hor bukatu beharko zenuke! Eta gainera telefonoa agarrasika dabil. Heita, nik... ezin dut hau egin. Asko zindartsuagoa da eta neure errua da dena. Neure koldarkeriarena, neure arrotasunarena eta neure onleziarena. Eta horren denok... Gohan, esan nahi dizut, hau egiten ez baduzu, Satan txiki hil egingo dela. Zure ama hil egingo da. Denak hilko dira. Baina hori baino lehen, hau egiten ez baduzu, zeu hilko zara. Eta zu hori baino hobea zara. Bera baino hobea zara. Neu baino hobea zara. Horrano bola! Ikusten, nire nahi zain indartsua, oraindik. Zu nire semea baino gehiago zara. Zu Son Gohan zara. Orain eutxi gogor, estutu hortzak, eta jan zalde hore! Zer da hau ume, zure bigarren saiakera edo azken arnasa. Edo nola ere berdin da. Hemen da bi eskuren boterea! Gohan! Ez, begiratu alde ona, Gohan! Bakarrik egin duzu borroka, baina ez zara bakarrik hilko. Hori da nire azken oparia! Heriotza perfektua! Hostia! Orain! Hostia!
Orain azkena da, iritsi da nire ordua, nire aukera da, nire grina gaur azaldua. Bizi naiz primeran, joan naiz leku ederretara, eta dena egin dut neure erara. Damu asko ez dut, beti egin dut behar nuena. Gogoz, kemenez ta eskuz, ikusi arte bere azkena. Kontuz aztertu dut pauso oro izarretara, eta dena egin dut neure erara. Batzuetan badakizu ezin izan dutena lortu, eta hala ere zalantzetan enaiz jausi belaunetan. Argi dago hemen nago neure Opa, bideo hau gustatu bazaizue, eman buelta bat deskripziotik. Ze hor aurkituko duzue bikoizketetarako kontu bat daukadala orain TikToken. Ta beno, ikusiko gara, edo ez gara ikusiko, zuek entzungo nozue, edo hori, beno, hori, agor.